Zorizonez, bideo-jokuek gizarti dendekien eraginez hitz egin ondoren, gure zaletasun honen eraginagaitzik jaizotako beste mundu batien murgilduko gara. Bideo-jokuei lotutako eduki sortzaileen munduen, ez da azken finean. Eider Ilargi Zabalegi, bideo-jokuen unibertso zabalean 13 urtegaz murgildu zen, nes kontsola oparitzu ziotenean, ni neu holan hasi nintzela aipatu behar dut, orduen horre loturatxu bedeko esan lehike. Eta hasiera baino esan izen, ezta? Ordutik ona mota guztizetako kontsolak eta gailuek probatu deuz Eiderrek, bideojokuetan aditua izatera iristeraino. Bideojokuekin dekon loturie ez da hor geratu. 2016 urtien bide berri bati ekin zion, zaletasun berari eutxite ez. Ilargi izeneko katie sortu ban YouTube plataforman, bideojokuetan gure hizkuntzan aritzeko, hau da, euskaraz. 2017ko aurrera gainera Oiartzun irratiko Arguiluan irratzaioko ohiko kolaboratzaileen bilakatu da. Gamerauntzian bloga jarraitzen baduzu ez, ziur bertan hilabeteko estreinaldirik handizenak ezagutuko zenituela ez, Eiderren eskutik. 2020 ganera Twitch plataformara salto egin ban, 3000 Twitch kanpaina ezagutu hostien. Eta gaur egun bertan ikusko dugu gehizen bat ez, Eider bideojokoetan jolasten. Baina bai epatu behar dugu, oingitzi proiektu berrizeri ekin dotxola. Gamelu izeneko YouTube katien ibiltzen da bideojokuek eskaintzen dotxien esperientzien inguruen hausnartzen, hitz egiten eta horrek aurkezten ez. Orduan, gaurko itzaldinoetan, YouTube eta Twitch munduetan hasteko jakin beharrekoak azalduko dozku Eiderrek, eta horrez gain, Euskal Twitch komunidadi ez hor dauen eduki sortzaileen komunidade zabala aipatuko dozku. Orduan, aurrera Eider eta guazen itzaldizegaz. Bale, bueno, kaixo, egunon. Landerrek ondo esan duen bezala Eider Zabalegi naiz, eta Twitchen Ilargi, __ bezala ezagutzen nauzue. Pixkat, zure aurkezpena zabaltzeko, komentautu behar dut, YouTubeko zuzeneko, bideoak iten hasi ginela, kasualitatez Gamerauntzian artikulu bat topatu genulako 2087 lagunaketanik. Gu PlayStationen ibilioia, normalen, elkarrekin jolasten eta baita bakarka, eta hor otu zitzaigun euskarazko YouTubeko kanalak topatu nahien, Gamerauntzian artikulu bat topatu gendun, eta bertan ikusi genitun baita pertsona gehiok ite zituztela beraien bideok euskeraz, eta pixkat, hasieran lotxap pixkatekin, gauza dian bezala, baina horrek animatu zigun, bez bakarrik bideoak eitera bertan baizik, eta bertan gu bezalako jendea sustatu itea, bertan promozionatu zaitezke baita, eta horrek animatu zigun da hortik oso bide politia hasi genuen YouTubeen. Eta gero aurrerago, zuk baita komentatu dezun bezala, 3000 Twitch ekimena ezagutu genuen, eta erabaki genuen pixkat bertan kanala sortu, eta izatea bat gehiago eduki euskeraz sortzen zuena. 3000 Twitcheko gure buruari, Twitchlari deitzen diogu, Twitcheko euskal hitzlaritik etorri daiteken izena da. Eta bertan, 3000 Twitch izan zen, nahi gendulako azkenen Twitchek, YouTubek baita, baina Twitchek daukan eragozpenik handina da ez ezaguntasuna. Zuk naizta oso eduki ona sortu, inork ezpadaki hor zaudela, ez zaituzte ikusiko. Askotan joku baten izena jarrita, 10.000 zuzeneko asteia, edo batzutan izena beha jarrita zaila da. Ordu nahi gendun etiketa bat sortu, bideoak bilatu alizateko hizkuntzan bitartez. Eta hola, errestasuna lortuko gendun. Eta, saiatu ginen katalanek intzuten bezala lortzen, beraiek behin 3000 sinadura lortu zuten etiketa. Gu ja 4000 eta pikotikoaz, baina oraindik azken ez dugu lortu, hain Twitchek aldatu du eta etiketa librek, hashtag libreak sartu daitezke, eta horrekin behintzat baita euskera sartu daiteke. Eta pixkat hortik murgildu ginen, ez bakarrik edukia sortzea baizik, eta azkenen edukia kontsumitzen duen jendea ezagutza, eta azkenen familia oso txiki eta oso politia sortzea. Azkenen ez duzu bakarra edukia sortzen, kontsumitu baita. Azkenen danak ezautzea
gu guztion arten kanal berrik ezagutza ditugu, eta feedback egia esan oso polita da, eta pixkat horrei buruz hitz egitean ator. Ez dakit zenbateraino ezagutzen duzuen mundu hau, baina pixkat zuzeneko bat egin nahi baldin baduzu Twitch bitartez, kanala sortuta noski, era desberdinak daude, desberdina da nik bideojokoen arlotik egite ditut zuzenekok, eta baino egia da 3000 Twitchetik bakoitzak berari gustatzen zaion buruzko bideo egite ditula. Eta, bideojokon arloi lotuta, egia esan kontsola batetik jolasten baldin bazea, batez ere PlayStation edo Xboxetik oso erraza dela, ze azkenen zure kontuakin binkulatzekin ja Twitch plataformak zuzenekoa botatzen du. Nintendo Switch bat erabiliz edo bestelako kontsolagia kapturadora behar dute, eta ordenagailutik baita, eta hor ja, Streamlabs edo OBS bezalako programak pixkat erabiltzen ikasi behar dira. Egia da, alderdi hontatik joku gehiago emateula, ze ordenadore bitartez azaltxo sortu dezakezu, eta interakzio gehiago dituzu jendeakin egiteko. Baina egia esan berez erraza da nahi dunak sortu dezake kanala eta zuzenekoak egiten jarri, eta gaina Twitchlarien partetik baita beti gaude hor laguntzeko, eta bertan eoteko txaten prest komentatu baita, 3000 Twitch Telegram kanala daola, eta norbait euskarazko edukia egitea animatzen baldin bada, bertan sartu daitekela, eta laguntza jaso dezake, dozein duda argitu alzaio, eta baita promo pixkatin dezake, eta lehenengo zuzeneko hemen ingoet, eta hane ongo geha txaten laguntzeko, eta esateko dana ondo ikusteala, eta holako zuzenekoko holako kontuk. Eta holaxe, eta orduan, komentatzen nuen bezala, berez, kontsoleroak oso errez dugunik kontsolera konsideratzen naiz, baina egia, esan duten bezala, ordenagailuko programetatik zuzenekoak egitea joku gehiago emateula, eta gero pixkat, baita nator azaltzera, ni zuzeneko baten jarri nintzen, lehenengo aldiz, gaina, nik YouTubeen ez nuen aurpegia ematen, Twitchen bai, eta lehenengo aldiz kamera batekin, dadanakin, eta badakizkit gauzatxo batzuk lehen ez nekizkinak, eta emateuna garrantzia ez dakatena, baina pixkat badutenak. Adibidez beti zuzenekotan, imaginai edo kalitatea, ikusten dezunan kalitatea garrantzia asko emate zaio, eta nik kontuatu nahi zena zuzenekotan irudiak baino garrantzi gehiago daukala ahots kalitateak. Azkenen, Twitcheko zuzenekok feedback hori asko eskertzen du, eta kanalak arrakasta izateko eta feedback hori garrantzitsua da. Orduan, entzutea, zure ahotsa entzutean kalitatea eta hori asko zaindu behar da. Ondo entzun behar zaizu, ondo ulertu behar zaizu, eta nik uste horrek irudiak baino, irudia ondo ikusi behar da, baina nik uste garrantzi gehiago daukala. Ahoskera, gero, nik esango, txate irakurtzea baita feedback hori garrantzitsua den enean, bertan parte hartzen du jendeai, kaso itea eta bere tartea ematea, batez ere hasi berria zaenen eta jende berria sartzen danen bere lekua ematea baita garrantzitsua da. Ze feedback hori sortzezu, komunikabide oso polita sortzen da, eta azkenen ikustera sartu zaizun pertsona hori beste baten berriz itzuliko da. Eta holako gauzak oso garrantzitsua da. Zaila da, zuzenekoak inorkin baldin baitu oso zaila da. Depende ze jokutan zauden, jokoan zailtasun maila, zaila da, jolasten zauden einen, bai jokuari kasoitea, eta bai idazten dizuten kasoitea. Piskat hoi ikasin behar da, hortako baita komeni da hoi denborakin ikasteala, zuzenekokin einez ikastea, baina baita komeni da, piskat zuzeneko bat iteko jartzen zanen, piskat zure ingurua hortara egokitua izatea. Konsiente izatea, bistan izan behar dezula txata, piskat goitik kamera jarrita ere, beti plano hobeak izatea, niko lehenengo zuzeneko hain nuren ez nun jakin. Eta egoteko momentu eroso, egon behar, egon bai eroso egon behartzea. Ze azkenen igual ordu erdiko zuzenekoa piztutzezu eta kontuatzeko 2 ordu zaude hor, jolasten da jendeak inizketan, ez? Eta orduan posoi, setup pola txukun bat eta zu eroso ongo zean, eta komode ongo zean toki bat sortzea baita nik uste garrantzitsua dela.
Eta hoi, komentatuet, nik ahotsari emango nioke garrantzia handia, kaso eta baita, internet konexio ona ezinbestekoa da. Bestela azkenen ikusten zaitunak tarteka moztutzen da ikusten oso deseroso itea. Eta hola, eta azkenen, guk egia esan oso komunitate polita sortu dugu. Komentatu behar nuen adibidez, Jon Lizek webgune bat martxan du. Azteko Telegram kanala dakago, gamer hauntxiak baita gure zuzeneko bat, bertan gamer hauntxian webgunean Twitchlarion zerrenda dago, eta orduan, beraien Telegramean, gutariko bat zuzenen hasten baldin bada, agertuitea. Eta gero aparte, Jon Lizek jonlizarazu.github.io webgunea sortu zuen, eta bertan, oso ondo dagoz, sartzen baldin bazea eta norbait zuzenen baldin badago, webgunean ikusi daiteke. Eta gero komentatu behar nuen adibidez, Twitchek ditun gauza honenetariko bat, baita, zezuk bideo bat sortuta gero, ez da betirako bertan geratzen. 15 egun edo hilabete gera daiteke zure bideoa bertan, gero desagertu eta. Baina betirako geratzeianak klipak dira, jendek iteitun klipak, edo norberak gerora, behin zuzen, ez da nahi ez klipa zuzenen egin behar, gerora egin daitezke. Eta nik uste klipak sortzea baita, eta klipak zabaltzea baita, zuzenekoen edo Twitchen arrakasta puntua izan dezaken zerbait dela. Eta adibidez, Jon Lizen webgunean baita klipak eta ikusi daitezke. Eta oso garrantzitsua da, klipak banatzea, azkenen, edo sare sozialetan zabaltzea, azkenen, izatea oso momentu garaxoxok edo divertigarriek, motzak izatea gaina orduan jendek ikusteko harinak dira, eta horren bitartez ezagutarazten dizut. Orduan klipak egitea garrantzitsua da, eta gero nola ez, raidak. Raid bat da ez dakizuen ontzat, nik nire zuzenekoa bukatzet, eta beste norbait baldin badago zuzenen, nire ikuslegoa berari pasatzeiot, agurtu bainoela, berari pasatzeiot. Orduan, adibidez, niri momentu hortan norbaitek ikusten nahi baldin banau eta ez badu beste pertsonaren zuzenekoen kanala ezagutzen, nire bitartez ezagutarazi dezaket. Eta ez zoi bakarrik, baizik, eta bertan daudenek baita, esan iten du, pertsona honek egin du, hainbeste pertsoneko raida, orduan, esan dezake, eta beste pertsona hau zein da, orduan baita zure, bertan baldin badago norbait, horrek ere zure kanala ezagutu dezake. Orduan, nik uste, ezagutzera emateko bai klipen asuntoa eta bai raidena, oso garrantzitsua dela. YouTubeen baita modan jarri dira shortak, antzeko zerbait, baina zuzenekotatik hartuta. Eta, nik uste pixkat, hau izango litzakela dana. Komentatu adibidez, esan zian Landerrek, nahi badezu jarri dezakegu zatitxo bat edo zuzeneko batena, eta momentu hortan gotu zitzaidan bere garaian norbaitek gu guztion klipak hartuta oso bideo polita sortu zuen, eta nik uste bideo hortan oso ondo laburbiltzen dela 3.000 Twitchekin sortu dugun familia, ezta? Eta, nik pixkat, galderei eta pausu eman baino lehen, bideoa jarriko genuke, eta gozatuz, egia esan oso polita da. Ziri. Eta ziri, kata Gernikeo jaizek. Kata Gernikeo jaizek. Oiazkoekin dala, plater hori, patata horrek ekarri ona. Ekarri nahian. Zakinezko zartu zua. Hone, benekala biarra. Jesus. Benetako zu gandila. Amarterdik. Uy. Encachuchado, macho, jancita.
Hain ondo aparkatu dut, ikusle berri pentsatuko dutela, ona naizela joko hontan. Eta izan da, lehenengo aldia holako ez ez txukuna egin detena. Zer izan da, ez de traje janti! Si busca... Elefanteak ikusi nau? Ez naute ikusi. La cintura, la cintura, la cintura, la cintura. Bera ez da igoko, ze ez daki, zekania da. Baina, ondo da. Baina... Actúa con precaución. Bueltoko gara... Ai! Banegi. Buah. Nugu da gorputze... Aia ba. Bai, pasa gaitezke? You suck. Ia. Baita nire ez pentsa. Vale, osea, bilak piztuta hon bardia. Oain. Entzat, justo izirik eagoteko Barbara jarri. Ahí ba. Zatuko diot katana ipurritik, hori argi daukat, baina. Nire estrategia. Barkatu. What? Ez dut uste, ezta? Gorotzerakoan. Barkatu. Ez dut uste, ezta? Gorotzerakoan. Ez da inori hil. Ez, rollo honean dago uste dut. Uste igual ez. Arraroa da patroiarek ez ikustea. Hala, pikutara, barkatu. Apellido te digo también, es largo, ¿eh? Iturri berri gorri. Hartu nazakezu, Ba, baina kotxea ia ez dakaula. Porku hartzea, zonda. Ni beste mundura bidaliko zaituena naiz. Atzamatak nahikoa dut zurekiko egiteko. Baina... Turri berri gorriko errota berriko etxea. Super tonta. Ba, horrelako kasuetan ez du markatzen, nik uste hori, ez? Momentu hauek sortzeko jolasten duzun bitartean. Joder, betu betu normala da. Oli. Batorez? Nekin zer esan dut lehen, kostatzen zela... Oi, me cago en la leche! Ui. Vale, a ver, caduco hemen barruan zeon, nave espazioan. Al menos la temperatura es buena y estable bajo tierra. Ui! Barkatu? Alexis Murga eta nola ez, Jerai Rodríguez Quintana, nahi duzuenean etorriko gara berri zuen gana.
Pufkata ziri. Webkamak hartzen dit, nahiko ondo entzute alako. Karo, nik telebistari hautsak kendu behar diot, bestela bikoiztuta entzuten da, sartuko litzake kapturadoran jokun hautsa, gehi telebistatik entzungo zana. Orduan, infrastruktura pixka bat dana pentsau behar da, eta kontutan izan behar da. Eta gero baita, adibidez, ez dut komentatu, baina argitasun eukitzea webkama erabiliz gero baita, ondo etortzea, eta nik esate izutu da. Telebista dakat, playko imagen jolastena izena ikusteko, eta gero baiea da, ordenagailua dakatela, batez ere txata irakurtzeko. Bai. Eta, bigarren alderia, beste hizkuntzaren batean bai, induzu streaming, eta frogatu bat duzu beste hizkuntzaren bat, hasien ez zebak bitxu zari da euskerakin, eta zela izan da prozesu. Nik, YouTubeen hasinetzaren argi euskeraz. Alde batetik gaina, nik gaztelera zengo banu zuzeneko arraro ingo zitzaidan, eta gainean ikuste, espresatzeko naturaltasuna ondina, azkenen Twitchen ikusi dezue bideotan, naturaltasuna da azkenen politxen ikusteko. Eta naturaltasuna lortzeko era euskeraz eta orduan nik ez dut probatu bestera bat eta beti hasi izanen euskeraz eta euskeraz dut. Arginekan gaina, esan izan diate YouTubeen batez igual gaztelera zehingo bazenu, igual jende gehiagotara iristezea ez, da ez. Nahiago eta euskeraz, dudipe. Ez dakitzu ez galdera ere ikozen hortik. Nik pixet arroz sentitzen nahi zen, Gero kontatuko dizuet zergatik, eta baina, nik bideojokoen mundua ezagutzen dut semea alaben bitartez. Eta beti harritu inau bestek nola jolasten duten ikusteko zaletasun hori. Eta, berak, normalean ez ditut ikusten, euskerazko ezer ikusten. Eta, pixkat, nola bideratu dezaket semea hori euskerazko edukia ikus dezan, eta zeren, niretzako ere beste gauzari garria da oso zentratuak daudela, bideojoko bat jokatzen dute, denbora luzean gero igual aldatzen dute, baina egoten dira gurea guain ez dakit, baina Minecraften izan da urteak Minecraftetik etzala ateratzen. Eta orduan bakarrik ikusten du Minecraftean jokatzen diren bideoak, eta hor alderdi asko daude. Ze alde batetik dago baita, zu baldin bazea bideojoku mota baten zalea, normalena da, bideojoko zuk esatezuna ez, nahi Minecraft gustatzen bazait, ikusiko duten zuzeneko bat izango da seguraski Minecraftena. Ez bazait Call of Duty gustatzen edo FIFA, ez dut ikusiko. Orduan, azkenen topatzea da pixka bat, edo momentuan ematea, karo, esan behar izun baita zenbat urte ditun... 14. Bale. Eske horre igual, depende ze bideojoko, egokiagoak dira ikusteko, beste batzuk baino, nik uste azkenen euskerak baita dakan alderdi hona dela momentuz, nahiko komunitate politia dela, txaten errespetu handia daula,
eta, bueno, 14 urte deukitare, euzein gure zuzenekotan parte hartu dezake. Azkenean da, behin ezagututa, berak erabaki dezake, zein gustatzen zaion ikustea gehiago, eta askotan da, zein baino gehiago, zertan jolasten dan ikusi, eta azkenin horrek errepikatuko du. Nik egia esan dezu ez, 14 urterekin ikus dezak, edo inoiz ez diogu mugatu zer ikusi berak aukeratu beti, eta kasi nahiago, euskaraz barbaridade bat entzun behar, oza, barbaridade bat entzun behar baldin badu, bentsat euskaraz. Bai, karo, adibidez, egia da, zuzenekoak itekon, pixkat baita, nik uste, zuzeneko bat itezunen, pentsatu dezakezula, ez? Igual ditut 3-4 joku pentsatuta burun, baina esatezu, baina zuzeneko baten zeinek funtzionatu dezake hobe, ez? Eta adibidez hemen ikusi ditugu, susto, beldurrezko jokuak eta barrakasta hunde dakate. Eta gaina, askotan, gehien, adibidez niri asko gustatzen zait ikustea, beste jokalari bat jolasten joku baten, nila jolastu naizena. Ze momentu baten zailtasuna baldin badao, ikusi nahi bet berak zailtasun hori nola gainditu duen. Edo momentu baten nik baukat susto bat goatzen naizena, kristona izan zena, irrikitan nago, isili-isilik horra iristeko, ikusteko beak sustoa nola jaten duen, ez? Eta orduan, egia da, politia izaten dela askotan, depende ze joko, adibidez Minecraft dira, bakoitzak bere abentura bizitzen du, desberdina da. Baina zuzeneko asko daude, eta nik uste pixkat, gamera untxian bitartez eta ikusita zuzenekoen zerrenda, gaina gero guk hosteoa baita egiten dugu, hau da, zu nire kanala bakarrik ezagutu, Twitchekoa nire kanalen sartzezea, eta ni ez nago zuzenen, baina beste Twitchlari badago zuzenen, eta nire kanaleko portadan pertsona horren zuzeneko agertuko da baita. Orduan, hori da, ikustea zeintzuk egiten dugun zuzenekoa, kanalak ikusten jutea, bertan bideoak daudenak edo klipak ikustea, eta azkenen, momentuak dira, depende zein ze jokutan dagoen jolasten, igual gaur nahi diozu ikusi, baina bihar, depende ze jokutan dagoen jolasten, interes gutxigo izan dezakezu urpeak topatu behar du pixkat. Bere bidea, eta esate izute, bai txateko komunikazio aldetik eta arazori gabe. Azkenen, momentuz gutxi geha, baina gutxi izate horrek baita holako gauza kontrolpen mantentzen laguntzen du eta oso txat sanoa izaten du. Eta hori eskertzekoa da baita, azkenen nahikoa dezuzu jolasten eta azkenen baita, ez du ematen, baina euskia, 8 pertsona, batera izketa txaten ja, eski txata jutea pixkat, nahiko azkar, eta orduan eskertzen da, ez behar izatea inor atzetik, jendeari hitzak entzen edo. Eta gero baita, komentatu, Twitchek baita, hitz batzuk mugatu dituzu, nahiz da idatzi, asteriskotxoak agertzea, ez da irakurtzen, ez da. Orduan, da, Twitchlariak ezagutu, eta azkenen berak erabakitzea zein ikusi, Minecrafteko zuzenekon bat baita izan da. Ere kentzen ditu hitzak? Bai. Gai da, jakiteko zein... Bai, gaina bada adibidez hitzen bat, ez dakit dago, uste dala. Beste hizkuntza baten, ez dakit zer ban? Biragaren bat, edo izango. Bai, hori da. Eta orduntzuk, dago idazten balen badezu, 4 asterisko agertzea. Bai. Orduan, adibidez, nik ikusiko nuke, nire zuzenekoa da, eta nire txaten bai ikusiko nuke, baina zuek ez, txat normalen ez da agertzen. Orduan, kontrol pixkat badago. Eta gero, baita, beti ez daude, baina, normalen baita dakazu lagunen bat pixkat, dauna txaten, moderatzaile, kakotxen arten bezala, eta sartzen bada, bapaten pertsona arrotzen bat, bota daiteke, bertatik. Igual edurne komentaren arire, klipek izan daik ez, bidea proposa jenti erakartzeko, edo erakusteko, ez? Adibidez nire kasuen, nire ikostetxete askotan, jarraitzi ez, 2 orduko zuzeneko bat, 3 orduko zuzeneko bat, batez ordutegi aldetik eta orduen, igual klip horren bidez, bidea proposeseleik ezagutxera moteko, eta komunitate horretan dauzen eduki sortzaile desberdinek beha aurkezteko, ez? Bai. Eta gainazuk esatezuna, 2 ordu ikustea asko da. En cambio, klipak ez iraute asko, minutu eta piko ez dute gehiago irauten.
Karo, harina da, eta esatezu. Gero ja klipa ikusita esatezu, ba, igual bideoai arreta gehiago jarriko jot eta ikusi ingoet. Baina azkenin erreixena eta jendean gana iristarazteko eta klipak oso garrantzitsua dira gainea. Momentuan ikusten nahi dizuna klipa sortu dezake momentuan, baina bestela gero jabein zuzeneko Twitchen da honen baita, norbeak esan dezake, ba, gaur lauzpagos momentu graxoso izan ditut eta jak hartu eta zabaldu. Garera, lehen epatu duzu hor Geolizen tresna hori. Bai. Ez hori izango neke, ez dakizlan ikusten duzun zuek, baina bidea proposa dela bai, ezta? Zabalkundi laguntzeko, azken finien hor klipen kasuen adibidez, ez? Nik sortzeo klip bat, gero bertan argitaratzen da automatikoki. Bai, automatikoki argitaratzen da. Edo zuzenekoan jartzen baldin bazeo baina, eta ni webgunean sartzen ba naiz, lehenengo gauza gertuko zait, zuzena. Eta baita zuk esan duten bezala, gero, Twitch Amazonena deneinen, Amazon Prime baldin badukazu eta kontua binkulatuta, zuk Twitchen bideo bat igotzen duzu eta bideo uste 30 bat egun egoteala. Bertan, ikusgai, gero borratu itea. Ez pasara 15 egun bakarrik gehatzen da. 15 egun horietan baita webunean badago. Eta ohitura daukazue Twitcheko bideo hori desagertuko denak gero YouTubera eramateko? Bai, adibidez ez dut egiten, nesta YouTubeko kanala daukat, baina egia esan ez dut egiten, baina jende askok, eiteu, gaina oso era errezte diteizu asko Twitchek batetik bolkatzeko YouTubeen, eta karo, behin YouTubeen jarrita horia betirako gehatzen da. Bai. Edo, ez baizu, zuretzako baita hor dezakezu. Desagertu baino lehen, deskargatu, eta ez dakit aurrerago zatitxo batzukin beste bideo bat iteko edo baita zuretzako gorde dezakezu. Hoi bai, handik borratzen den momentuan ja Twitchetik ezin da berreskuratu. Orduan lehenago lortu behar da edo zure ganatu behar duzu. Ez dakit beste galderan bat, badiko zuen. Twitchen askotan ikusten dut moda batzuk daudela, ez? Baina ikusti dugun bideoan ez ditut ikusi adibidez youtuberrak eta horrelako gauzak. Bat ikusi ditut pertsonak haien aurpegia erakusten eta gito. Horrelako gauzak ere daude euskal komunitatean edo oraindik ez gara horra heldu? Bueno, ez talde txikia gea, eta bai esan behar da, hemen gehien berauntzian bitartez eta gehien bat bideojoko jokalariak ikusten ditugula. Adibidez, egia zuzeneko bat iten jartzen zenen lehen komentatuten bezala, bideojokotan jolasten dena bideojok jartzeitu, baina zune baldin baduzu sukalden jarri bazkaria prestatzen, gaina mugikorretik baita indezakezu zuzeneko bat, webcam bat eta ezer eduki gabe. Orduan, momenton, Twitchlarien artean ikusten dena da, bideojoko jokalari ez aparte, elkarrizketak daude, gero, momenton tanpo gitar ez dabil, baina gitarrizketak baita eta elkarrizketak egite zaie gitarra jotzen dutenei. Eta, egia Twitchen kanpo ondina eta bideojokok diala. Harkakuxo dabil baita tarteka gauza desberdinak ditula, azken aldin sukaldeen zuzenekokin izan ditu, faria prestatzen eta... Karo, taldea txikia deneinen, sortzen den edukiare baita desberdina da, ze bakoitzak iteu, bere gustatzen zaiona zabaltzen du. Eta orduan, pixka mugatuta gaude, gutxi gehalako, baina gutxika ateako ja bestelako zuzeneko motak, nik espero dut. Baietz, bai. Ez da ezer? Horren igual ja, aipatzen hazitzez, Euskal Eduki sortzai, komunitate hori, zelako egoeran dauela uste duzu gaur egun? Ikusten zabizi ez, azten zabiziela, ze goera mondazkin urtietan? Bueno, hasieran igoera txiki bat izan zuen, hori nahiko lasai gabiltza. Karo, gauza da baita, azkenan, inorrez da hortik izi. Eta horrek, zu geharki dakizu denbora bat eskatzen dizu. Bakarra pentsatzea, infrastruktura jartzea. Lehen adibidez ez komentatu baita, baina ordutegi bat eukitzea baita ondo etortzea. Ze ikusi nahi zaten dut badaki ongo zehala, ez dakit, aste azkenetan 9-etatik 10-etara. Igual, 11 arte zaude, baina 9-etatik aurra hor ikusi altzaitula. Hoi, olako gauzak baita komunigarria dira ordutegia, baina karo, bero ordutegi mantendu behar da. Azkenen, zuzenekotik kanpo, familia bat izan dezakezu,
lanetik zatoz, nekatuta zaude, edo gaur, sofan etzanta jarri duzu, ez? Orduan, adibidez, hemen badaude tuitzelari batzuk ikusi ditugu ja, aspaldidanik zuzenekoak egiten ez dituztena, beste batzuk bai, igual, 3-4 hilabetez ez zuzeneko egiten da gero bapaten berriz hastezea. Orduan, egia da, kontsumo aldetik, nahiko, bintzat ez ezagun izatetik, gure artean pixkat ezagunak izan geha, eta oraindik asko falta da, asko falta da, hau izateko, asko kontsumitzen den, edo edukia izateko. Gainea, nik uste Euskal Herri mailan baita, oloko gauza kontsumitzea, ez dela, igual YouTube ezaguna da, baina nik norbaiti, dela gutxi gertatu zait, zuzenekoak iteitut Twitchen, eta erantzuna da, zer da Twitch? Orduan, alderdi hortatik ja, esplikatzea, esatea, ez badezu Twitch ezagutzen, kanal bat topatzea gutxiko. Orduan, nik uste kontsumoa oso murritza dela Euskal Herrin ja. Eta alderdi hortatik baita, ikustea euskarazko edukia, hemendik gutxigo. Baina nik uste poliki-poliki, gutxika, oso pausu txikinkin, baina nik uste gero eta gehiago gazela. Eta, esan deten bezala, jende batzuk igual ez dute jarraitzen, baina jende berria gehitzen jutea. Orduan, nik uste hortxe, bagoezela, poliki baino, guztua. Nik uste gaina garrantzitsua dena guztua, momentu bat pasatzea denen arten, eta hori lortzen deula. Horbeko beste galdera bat. Gero, euskaraz argitaratzen diren edo euskara eramaten diren jokuak jokatzen alduzu ere bai, edo atera diren joko guztiak inglesez edo gaztelera zen? Gehiengoak ingelesez edo gaztelera daudenez, edo gehien jolasten dianak, normalen nala izatea. Baina, egin izan ditugu, adibidez, Jon Lizek Sorginen kondaira bideojokoa euskeraz jolastu zuen, eta zuzenekoak egin zituen. Gero, adibidez, oin ez dago martxan, baina behak baita takatekla jokua, euskerazko joku bat asmatu zuen, eta zuzenekoak egite zian, eta danak etxatetik parte hartu genezaken joku bat zan, ez da bideo jokua, baina euskeraz egite zan joku bat zan. Baina, karo, gero adibidez ez dut komentatu, baina daukegu gu asko ikusten gaituen bat, eta gemerauntzen baita Ibaios Eus, baita beak joku asko euskerara tuiteitu, eta askoren laguntzaz baita, zuen laguntzaz baita, eta adibidez guk badaukagu asmoa, adibidez Hollow Knight bezalako jokuak badaude ja euskeraz, eta jolasteko. Adibidez horrek daukan eragozpena nire kasuan, askoren kasuan ez, olako gauzak batzutan euskeraz jolasteko ordenagailua beharrezkoa dakazu. Eta jokoa mugituko duen ordenagailu bat baita orduan. Kontsoleroak geanak, olako gauzak zailago ditugu, dakagun ordenadorea pixkat, justu zuzeneko aitegu eta zer gutxi goio. Baina, orduan da joku gehiago daude, nahiz eta ez izan euskaraz sortuak, euskararatzen direnak, eta badago asmoa. Eta bai egia da, joku bat euskaraz badago, gazteleraz baino lehenago euskaraz jolastuko ez du. Baina, karo, nola, ez dauden asko, eta kontsola batetik abiatuta gutxiago hendik, zailagoa da euskarazko jokuekin zuzenekoak egitea. Baina, intentzio hor dago, eta adibidez esan dizute Jon Lizek Sorginen kondaira jokoa ondo zan jolasten. Hasta aquí besterik malba dagoen.